Herriko Orbeldi dantza taldeaz gain, Andoaingo Ulki dantza taldea, Urmien jale bero bat. Urmietatik Egape dantza taldea. Oiartzundik Altzaro dantza taldea. Lasantetik Esketz dantza taldea bai. Eta Donostiatik Erriametxa dantza taldea. Besterik gabe, ekitaldi nagusiai hasiera emango diogu, eta lehenengo dantza eskainiko dituztenak izango dira Orbeldi dantza taldekoak. Hain zuzen, Makil Txiki eta Alpatrata.